primeran fe bat. 127, gaztenpatia. Guatemalara joan zinen, zu, unibertsitateko ikasle zinela, lehen ongi aipatu duzun gaztenpatia proiektuaren bidez. Kontatu guzu apur bat, zertazari gara gaztenpatiaz mintzo garenean? Bai, gaztenpatia da EHUk Euskal Fondoarekin batera duen proiektu bat, eta bertan aukera ematen dute EHUn ikasle diren gazteak, herrialde anitzetara kasu honetan Erta Amerikako herrialdeak zeuden batik bat, Kolombia ere aukeretan zegoen, eta helburua da bertako herrialde horietako proiektuetan parte hartzea, eta nolabait praktikaldia egin ahal izatea EHUko ikaslek, edota gradu amaierako lana. Eta, gazte empatia izenak berak dioen bezala lortu nahi da elkarlanean bertako proiektuetako pertsonekin, ikastea, elkarrengandik ikastea eta lankidetza bat sortzea. Lankidetza horren bila joan zinen zu, Guatemalara hain justu ere, zein urtetan? 2019ko udan izan zen, uztailea hasieratik iraila amaiera aldera arte, bai. Hilabete eta erdi, bi hilabete inguru, ez? Bai, bi hilabete eta erdi, bai. Gauza da, proiektura ez nintzela joan ere klasikedekin edo jende ezagunarekin, baizik eta ikasketa ezberdinak egiten ari ginen beste 5 pertsonarekin. Zeintzuk osatu zenuten, bosteko hori? Bai, gaztenpatian aukera dago edo zein gradu ikasten ari zarela ere bertara joateko. Eta taldea osatu genuen gure kasuan, arkitekturako 2 ikaslek, psikologiako 2 ikaslek, soziologiako batek eta nik neu kazetaritzakoak. Hainbat helmuga ditu Euskal Fondoa proiektuak, ez? Euskal Fondoak garatzen duen lankidetza proiektuak, zeintzuk zeuden zuen aukeren artean, Guatemalaz gain? Niri eskaini zidatenaz izan zen Salvadorrera ere joateko, beste talde bat joan zen Salvadorrera, beste bat Kolombiara, gero gu Guatemalan, eta Salvadorren bitokitara zeuden, bi proiektutara joateko aukera zegoen, bai. Helmuga bakoitzak bere proiektu jakina dauka? Hori da. Eta asko aldatzen da, zu helmuga batera edo toki batera baino gehiago zoaz proiektu batera edo erakunde batekin lana egitera edo elkarte batekin, bai. Eta zuk begiz gozen nuen Guatemala? Bai, oso erakargarria egin zitzaidan, banekielako gaztenpatiako proiektu hau toki oso landaremu baterakoa zela, eta toki indigena zen, bertako komunitateak etxi jatorrizko herriena zen, eta guztiz ez ezaguna zen hori niretzako, eta iruditzen zitzaidan aukera paregabea ez nuela inoiz gehiago horrelako aukera eukiko.